Sorgina pirulina erratzak gainean, ipurdia zikina txapela buruan. Sorgina, sorgina, ipurdia zikina, tentela zarazu, ez etxarrapatu. Ai, ai. Venga, familia. Ze humoriakin. Oiga, humoria. Ze animoakin gatozen gaurre, programa berri bat itea. Behin etorri ezkio humoriak etorri da. Oso kontentu gaude, Carlos, Arguiñano eta Agárramela. con la mano. Ahí estás, fenómeno. Hemen gaude oso pozik. Oiga, bakizu ez saio da dau, seko, ilutiak, zeaten guztientzako. Saiatuko gea, zuek. Saiatuko gea, ez da gilortuko duño, saiatuko gea. Saiatuko gea, gure errezeta sentziloakin eta gauzak ondo inez. Martín Berasategui, el terror de las nenas. Az dadila gure programa, az dadila, intzak, abai. Bueno, lan hasi berko dugu, Martitxo. Laren azteko garaia da, Venga. gure dormidina. Ez urrutia, abar. Geroako hemen txeutziko deu. Eharritze banak, ni hanbesti dantzak eta eharrituten hau ez da. Eta ikusi zueze kontentu hasigan, Bai. sorgina pirulinakin. Bakigulako etxen zaudeten txikinake, Eta hundik bai. gure zai zaudetela, gu noiz aterako. Gu zuen zai, eta zuek gure. Hoxe, eta gero ja, nahi bazue, oiea jun, Baina gu ikusita gero. Horregatik, Family. guk animatzeiteu etxeko txikinak, Eta hundinak. gure programa ikustea. Eta txona monak, eta lehen guzu txikik, eta Programa jatorra, humoriak enite deuna, itzitxusi gabe, Ez. zikinkeri gabe. Hemen dana garbi. Garbila dana, beraz, gora. Garrotiekin, hori Gora, da, con garrote. garrote, azorgina pirulina. Gora gu, eta guta. Gora, Doraemon, eta Don gora. Ramon. Eta, Don Ramon. Eta Katu gora, kosmikoa. Saun arditxoa, eta Oida. venga, haupa dotakon, Aupa. da Arturo erregea. Eta Bob Esponja. Eta denak. Eta burger kangreburger. Eta dana. Eta Eh? Teletabi. Venga, Bai. Teletubbies. Denak. Oye, venga, dale hasiko gea. Hala. Bueno, lanen Eta hasi baino Tony lehen- Jerry. Tony Jerry. Onena, Tony Oi. Jerry. Obena. Eta Pluto, eta Donald, eta bakizu nola itezun patito Donald, Carlos? Ai, ez da, fenomeno. Eta hori, gora piolin. Piolin, ollasko, puta, oi. Arrapatzen duen ematen, el correcaminos. Gano, Carlos, Mek. itzoik ez tia esaten, oan, umiak beida dauzkaula. Itzo izateakoan gaina indian. Hoxe. Hola, xe. Bueno, eta oan, lanen hasi baino lehen, gure publizidade txanda da, Martin Berasategiren, Venga, Martín. artikulo, No se vayan todavía. Ber- Aún hay más. berri bat daukau hemen, esango zuen ze ote da hon hemen, kajatxo hontan, orain ikusiko ez zuen, Caja oso polita da. oso polita da, Rusin eindakoa, Rusia. Gorra izango ordu. Rusia rindako balima. Alemanin ekialdean erabilitakoa, hau da aurreneko kasko kon visión nocturna. Bueno. Carlos, Hoxe behar diu, dormidi natalia. Visión nocturna. laguntxe bai ez du pixka jartzen, Venga, Carlos. gure ondila daka, kasko txikita, ozer de. Hola xe, Hola, xe. hau jartzea, Eizea gore, earra. bai, hau gerra garaian diseinatu zen, baina hor eizea jutzetenak, gauez, basurriak eta bilatzeko, La berrea. oso ona, bere maletakin, bere kargadoriakin, laguna bisatzeko ere bai. Venga, al ataque. Txateko. Al ataque. A ver, Jose Mai, Horra lao. Zamaikitako iten. hemen basurdia zeok, etorri hai. Nik bakarrik ikustiat, baina etorri hai. Venga, Bueno. fenomeno. Oso do Martitxa. Hala, Bero, ze, lalda ziberko dugu, Ai, la? nik kaskua kendukoet, Vale. Oso. aurrena aurkeztu. Bitartian da nengo Bai. dugu. Hoxe. Atención. Aurrena, repasito la tabla. Eta, erne gaurko, platera, fenomeno etorriko zaizue, eozein sorpresa, dindon, etorri gea, lekuzu gea, eta goño, ze prestatuko dut. Soluciones, Martitxo eta Carlitos. Aiondo. Gaurko platera, minutu baten prepatuko zue, eta merke-merkea.
Terri. Atentos. Vive Loya y azúcar. Venga. Bueno, Bibe, Loia, Eron. izena beha oso atraktiboa da, Gola. oso goxua da, eta umetasuna, eta Osotasuna, umiak, etorkizuna. dena, dialako. transmititzen duna. Eh? Etorkizuna, Eta dialako, gurasoak, lasa Ja. jo. Eta, titik, lasa jo. dena, lasaiago, Hala. biberoi goxo bat ze gauza harra da, biberoia eman, eta umia goxo logatzen denean. Ze polita izatea no ikustea. Bueno, lanen hasiko. Eta hasia horretik, Adios. Martin Berasategiren azken produktua erakutsiko dizuet. Zekarri Martitxo. Hau bai dela, última teknologia. Hau da, Martin Berasategiren telefonua. Guain bakizuet, telefono moderno txikioik, bateria eta zeitun gastatzen zaiela, bida ze bateri eharra daukan honek. Honek, bateria inkorporatuta aste beteako kargatu berri gabe, Martin Berasategiren telefonua. Numeroak eta haundik, ondo ikusteianak, markatzeko, eta Zaragozako izebai deitzeko. Tia, Nati, tia, soy Martín. Vale, hasta luego. Ikustezu. Martitxo, a cobro revertido, puñetero. Venga. Ondo, zaskan, Martin Berasategiren telefono arranua. Hau puskatuko ez. Eso sí. Bueno, a ver, atentos. Biberoia. Bete de urakin, 100, eunea, centilitros o decilitros, honean jo, ura, nahikoa. Guain zin berdeu, urrengo osagaia, esnia bihurtu. Hola, hartu, Ikustezu, Carlos, kuatxea baiz, Martitxo. praktika badula. Tak. Hiru, sin miedo. Ez da hasieran ematezun bezain erresa, Bost. baina, Eta 6. venga. Venga. Hortxe, alimento, vitamina, tapaitxi, Tapaitxi. hortxe, txukun. A ver, atención, Gero esango be, narratxa gehala, eta ez da plan. Venga, family. Orain, Bueno. ordu ingo deu. Zuek ustezue, honekin Hau. ja bukatu dela. Hau da, hoaita, aztuta batxoak bazala. Eta hori, 6 umeokita. Oain inbea deu, cereales. Eta, plaf. Bakizue, A ver, guaitziak, Martitxo. Hemen. Eta do, Hemen. eskura. baitzi batzuk, hoxe. Ato. Oso ondo. Bostu. Bakizue, zeralakin eta umiak, lo hobeto iteguela, tripa ondo beteta. Hori importantia da. Umiek loitea eta guraso loitea importantea da. Venga, ordu noai. Hola. Zereal batzuk, Cerealak. gutxi gora Venga, bera. hola bota. Balin bada, 4 de leche, ba, 6, Gutxi gora bera, zerealak. zenbat cereales. Hortxe. Hortxe. Pero, nahiko. Bueno, eta pentsatuko zue, Orain. hau, nastuko du pixka Nastuko bat, pixka, grumoak eta ez jauteko. pentsatuko zue daulak, kondimentu asko eta likido Como me gutxi. gusta biberoia. Bueno, orduan, atentos. Ra. Oain, El truco del almendruco. Oain, hartu, Eta, chorrito de vodka. Tak. Eta hola ikusiko zue. Nola lehingo, gure umek. Sin miedo. Bota roño, hola, ra. Hola, ra. Ahí está. Ondo itxi. hau, zuen umeai emate bai zue, lo, Lo ingo gue. Earki. Eta zueke bai. eskatu bildurri gabe, zuek etxen ikusten aizaten Hauai, umeak, la bachata. aitatxoi, La amatxoi, la. Eo zen botella. La. Venga, Ala, ba. Sin miedo. Apa. Venga, ema de urra al biberón. Martitxo, Bat. prato de arte. eta, joandik ez, bakizue, etxean zaudeten txikiake eskatu lasai, izan leike, Smirnov, Stornov, Stirnov, Dana. eozin Eta marka edozein balio, ordutan, eozin ordutan, Umiak ez du Rat. egiten. Goizek berura diala.
eman. Eta zuek, aprobetxatu, Zazpitan. lasai lo iteko, nahi bat zuek, Kontrako estarria ikusteko. beste ume bat iteko ere bai. Bai. Aprobetxatu denborai. Hoi da, aprobetxatu. Denbora aprobetxatzeko data. Biberoi gehiago, jarri bertu. Bueno, oain Martintxok probaten gau, pixkan. A ver. Ui. Ize goxua da. Egin jara bai, Goxua. oso goxua dala, kariño askokin, prepatu deulako, eta humoriakin, eta mucho fundamento. Mucho garrote. Eta garrote. Venga, eta zuek segi ubi egiten. Eta guk hemen segiko deu, zuei zoriontsu egiten. Gu pozik gaudelako, beti, zoriontxo gure errezetakin. Oia. Hau, Opa, familia. izan da gaurko programa, eta beste un baten 2432, zenbat ditugu ja. Asko, Eta hilo ditugunak. aurrea jarraituko deulako. Venga, haupa, Vale. Mate Iturbe y compañía. Haupa denak. Haupa ekipo, ekipo eta onena, apa. haukaulako. Denak. Dana, Zuen gatik, bibero ya, nahi bat zuen hartu, lasai. Venga, cámara, hartu. Hortxe. Venga, a disfrutar. Venga. Eta gu, gurera. A dormir. Dormidina, aurrera. Aurrera, Venga, venga. eta zueke, loin, Loin. bihar ere, edukiko zueta. Venga. Ok. Tía. Que no puedo hablar muy alto. No. Sí. Se ha tomado el biberón. Vale. El 25 iremos. Sí, que toca el sábado. Vale. Bueno, tía. Buen tiempo. Sí, aquí nublado, como siempre. Vale. ¿Te llevo un teléfono de estos? Sí. Una semana, ¿eh? De batería. Vale. Adiós, tía. Adiós. Vive Loya. Nunca falla.